Bueno, gaia nahiko korapilatxua da, orduan bai ulertzen dugu udaletik gai honeri eusteko, erpin diferentiak heldu berdila eta alde ezberdinetatik eutsi bertza diola gaiari. Horregatik, aipatuzun planak 6 puntu edo 6 erpin eukiko lituzke. Lehenengo litzateke etxe bizitza hutsen inventario bat itia, orduan udala hortan lania nahi da, eta helburua da, Oiartzunen dakagun egoeran diagnostiko bat itia, etxe jabian artean alokairua sustatzea, eta orduan utxik gelditzen dinai, kasu hontan ibilan gainkargo bat aplikatzea. Bigarren puntua honekin zuzenean lotua egongo litzateke, eta da etxe bizitza huts hauek bizigune eta SAP programetara bideratzea dela etxe hutsak alokatzeko programak. Eta kasu hauetan, etxe jabiak 50% obaria jasoko lukete ondasun higiezinen zergan. Orduan, 2 puntu horiek lotuak daude. Gero, 3. puntua da, etxe bizitza tasatuan salerosketan eskumena eta kontrola hartzen dula udalak, eta hontaz gehiago sakonduko dugu gero xe, baina bada, 2. eskuko etxe hoien, tasatuak dien etxe hoien salerosketa ere bere ganatzen dula udalak, hau da, aldaketa nagusia. Eta hurrengo puntualitzateke promozio berritan edo egiten dien etxe bizitza berrietan eredu guztitako etxeak egongo liakela. Eredu guztiak dira libriak, alokairu sozialekoak, babes ofizialekoak eta tasatuak. Orduan, ziurtatzea denetik eraikitzen den bakoitzean, ez? Hurrengoa litzateke erabilera turistikoa emateko baldintzak jartzea, eta kasu hortan APOa edo hiri antolamenduko plan orokorra aldatu dugu, eta erabilera turistikoko etxe bizitza eta establezimentuak mugatu inditugu. Eta azkena da, eremu tensionatuko edo tensio handiko eremu izendatzeko eskatu dugula, ez? Eusko Jaurlaritzari jogu eskaera hoi, zai gaude, eta horren berri izan ala ere bai, joango gau dena kontatzen.